Afrikan eta Asien aurkitu diren giza itxurako lehenengo irudien Venus esaten zaien. Mural eta sabel handiko emakume irudi batzuk dira. Gizakiak urtu zuen lehenengo jainkosa irudikatzen dute. Emankortasunaren jainkosa, ama jainkosa. Historia aurreko garaietan, Venus horiek gizakiaren, animalien eta soroen ugalkortasunaren eta emankortasunaren irudikapena ziren. Horregatik gaientzen ziren emakumeak gizarte hartan. Haiek baitziren, leinurako kide berriak ekar zitzaketen bakarrak. Eta aldi berean, ama jainkosaren ordezkariak ziren. Euskal matriarkatua, ama jainkosaren sineste sakonaren oroitzapen ari eta lausoa da. Euskaldunen Mari, Europako ama jainkosaren oroitzapen bat da. Batzuen iritziz, Mari izena amaritik eratorria izango litzateke, ama denak. Eta Euskal Herriaren kristautze aldiko unere batean, Mari bilakatua. Hainbesterako simbiosia eginda Mariren eta Mariaren artean, non ama Birjinaren irudiari Andre Mari deitzen baitzaio. Hitzez hitzeko itzulpenak ordea, Andre Maria beharko luke izan. Jainkosa, sorgina, ama, Andrean, zer ote da? Horietako bat, eta guztiak batera.